Zarau Zulenbiziko kaletik, Deustu bigarren kaletik, Arkote hirugarrenetik eta Ondarri biben laugarrenetik. Ligako sailkapenean, Deustu da lehenbizi, 87 puntukin, Zarautzek 86 dauzka, bat gutxillo beraz, Ondarri bibeak 72 eta Arkotek 76. Stop embarcaciones. Itxaspean Atlantida, hartu turismo fogida, zapalkuntza jasaldean, jendean zer bizitza, hartu turismo fogida, Zarautz lehenbiziko kaletik, Deustu bigarren kaletik, Arkote hirugarrenetik eta Ondarri biben laugarrenetik. Ligako sailkapenean, Deustu da lehenbizi, 87 puntukin, Zarautzek 86 dauzka, bat gutxillo beraz, Ondarri bibeak 72 eta Arkotek 76. Jokoan da, KAEBiko Zumaiako ikurrina honen azkeneko txanda, hirugarrena. Aurreko bila kontuan eukita, gogoratu ingo deu, Ibaika gindula denboa ikonena. Bigarren Mundaka izan dela, hirugarren Bermio, laugarren Santurtzi eta bosgarren Getxo. Hori lehenbiziko bitan da kontuan hartuta. Rekordar, después de jugadas dos tandas, en esta ikurrina de Zumaia dentro de la Liga KAE 2, el mejor tiempo ha sido de Ibaika. Luego Mundaka, tercero Bermio, cuarto Santurtzi y quinto Getxo. Euskal Herria korrika, bat hiru lau boze, zortzi behatzi amar, Euskal Herria korrika, bat hiru lau boze, zortzi behatzi amar, Euskal Herria korrika. Zenari eustea, baina eskutatzea ez alda tristea, nahi badeko eskera igotzen astea, omen idako rika bibora festea, omen idako rika bibora festea. Bat hiru lau boze, zortzi behatzi ama, Euskal Herria korrika, hiru lau boze, aira laguntzileak gerturatzen lehenbiziko ziagoga. Marka horretan orain arte Ibaikak egin du denbora ikonena 5 minutu eta 6 segundukoa.
Zautza da deustu leia istuan. Zautza gaurretik ja. Deustu ja. Arkotek ere eman du vuelta. Eta ondari bibek ere orantxe. Bere ala emango iteu, ziogako denborak. Zarautzak egin du denbora honena, 4:56, deustu bigarren, 4:59, arkote hirugarren, 5:04, eta ondarribibe laugarren, 5:07. Zarautza zido, la mejor en esta primera ciagoa, con un tiempo de 4:56, deustu segundo a 3 segundos, Arkote, tercera, con un tiempo de 5:04 y cuarta Hondarribibe con un tiempo de 5:07. Las tres primeras, Zarautz, Deusto y Arkote, han mejorado el tiempo de Ibaika en la segunda tanda. Zarautzek, Deusto eta Arkotek, Ibaikak bigarren txandan egindako denbora hobetu egin dute lehenbiziko ziago honetan. Hemen datoz laut raineruak, Zarautz aurretik, Deusto dator bigarren, Arkote hirugarren, eta Hondarribibe laugarren. Lehia istua dara matez, Zautzek eta Deusto liga honetan, 6 estropada jogatuta, bakoitzak, hiru nabaidazka irabazita.
esto que es, ¿no? Si no se la... Sí, que se la come, ¿eh? El problema no vive ahí. ¡Seguí! Mucha que va, ¿eh? A rematar. Hauek dira denborak, irugarren txanda honetan, ibigarren zehagoakoak. Zautu zehanda azkarrena, 10:02. Deustu bigarren, 10:08. Irugarren arkote, 10:16. Eta ondarri bilauaren, 10:27. Ibaikak, bigarren txandan, 10:20 denbora egindu. Beraz, Zarautzek, Deustuk eta Arkotek, aixo betu dute Ibaikan denbora. Estos son los tiempos de la segunda Ciaboga en la tercera tanda. Zarautz ha efectuado el mejor tiempo, 10:02. Luego Deusto, 10:08. Tercero Arkote, 10:16. Cuarto Hondarribi B, 10:27. Tanto Zarautz, Deusto como Arkote han mejorado el tiempo de Ibaika de la segunda tanda. Y sarra aquí, y sarra aquí.
Hor da zautzak eman du bantxe ziaboga. Deustu izango da bigarren, Arkote irugarren eta Hondarri belaugarren. Deusture orantxe okartzen ari da trainerua. Ja deustuntzat. Arkotere listo da, buelta ematen. Eta atzerago Hondarri bibe. Hor da Hondarri bibere. Eman du buelta. Berala eman goite duten bora ofizialak. Zarautz izan da orain ere askarrena, 15 minutu, 19 segundu. 12 segundu gaito behar izan ditu Deustuk, 15 minutu, 31 segundu. Arkote hirugarren, 15 minutu eta 40 segundukin. Eta laugarren Hondarri bibe, 15 minutu, 40 eta 19 segundu. Zarautz ha sido la mejor en esta tercera ciaoa con un tiempo de 15 minutos, 19 segundos. 12 segundos más ha necesitado Deusto con un tiempo de 15.31. Tercero ha sido Arkote, 15.40. Y cuarto Hondarri bibe, 15.59. Zarautzek, Deustuk eta Arkotek, Ibaikaren denbora hobetu egin dute. Tanto Zarautz, Deusto como Arkote han mejorado el tiempo de Ibaika de la segunda tanda. Deustu bigarren, Arkote hirugarren eta Hondarri bibe laugarren. Zarautze girebaziko du beraz, okerra hundirik ezian, Zumaiako KB-ko ikurriña hau, eta liga honetako laugarren garaipena izango du. Zarauztarrak banderaren bila eta ligako lidergoaren bila gaur irabazita Deustukin berdinduko du zailkapenean, baina Zarautza izango da lehenbizikoa.
Menda deustu, gaur bigarren, ligan ere bai, gaurko emaitzakin, nahiz da zautzekin berrenduta bukatu. Arkote ere azken palakolpia jotzen, txalgoa dan ontzako, bai hoxe. Eta ondarri bibe, lana bukatzen, txalua gau entzatere. Hauek dia denbo ofizialak txanda honetakoak, Zarau txandako garaile eta Ikurriña eta Estropadako garaile, 20 minutu, 25 segundu, 96 eunen. Bigarren, deustu, 20 minutu, 43 segundu, 7 eunen. Hirugarren, Arkote, 20 minutu, 46 segundu, 86 eunen. Eta txanda honetan laugarren, Hondarribi, 21 minutu, 16 segundu, 72 eunen. Eskuartean dauzkagu, denbora guztiak, ofizialak, eta Estropada guztiko sailkapena emango deu segituan. Zarautz garaile, Ikurriña berarentzat, 20, 25, 86. 17 segundora, deustu. 30 segundura, Arkote. 34ra, Ibaika. 50ra, Hondarri Bibe. 6. Mundaka, minutu batea. 7. Bermio, minutu eta 2 segundura. 8. Santurtzi, minutu eta 6 segundura. 9. Getxo, minutu eta 13 segundura. 10. Lutxana, minutu eta 19 segundura. 11. Castro Iberia, minutu eta 25 segundura. 12. Etxeko Ontzilla Zumaia B, minutu eta 29 segundua. 13. Raspas, minutu eta 37. Donostiarra B, 14. Minutu eta 42 segundura. Eta 15. Kolintres, 2 minutu eta 20 segundura. Ligako sailkapenean, Zarautz da buru. Deustuekin berdinduta, biak puntu berdinekin, baina gaurko garailea Zarautz izan denez, Zarautz bera da lider. En la clasificación de la liga, Zarautz ha empatado a Deusto, pero como ha sido la ganadora de esta última regata, es la primera clasificada dentro de la liga. Horda patroia, embarkaziora igota. Iñaki Ostolazak, Zumaiko udaleko kiroletako zinegotziak, oantxe lideraren maiota jantziko dio patroiai, eta ondoren emango dio Zumaiko bandera. Hor da, bandera jasotzeko pronto. Hor da bandera aztintzen, Zarautzko patroia. Zorionak Zarautz. Honen bestez, irudi polit horrekin, amaiera emango jau, garko kontak izu nahi. Eskerrik asko, Zumaira horbindu zaten hoi. Espero dugu goiz eguerdin politia pasago zen dutela. Eta jarraituko dugurren gazte burutan, Estropadaz gozatzen.